Poder acceder a un apartamento dotacional lo ha significado todo. He podido darle más facilidades a mi hija. Bada jende askoren bizitzan gero eta lehenako agertzen den galdera bat. Ez da bakarrik non bizi, haien jendearen gandik hurbil egon ote dezaketen da. Beren hirian, alokairuak dena okupatu gabe. Y necesitaba ese cambio en mi vida, la verdad que me vino muy bien. Luzaroan, etxe bizitzaz hitz egin dugu pertsona guztiak bizi une berean egongo balira bezala. Baina bizitegi beharrak desberdinak dira. Eta erantzun publikoek ere hala izan behar dute. Hori dela eta, etxe bizitza babestu gehiago sustatzeaz gain, Euskadik alokairu eskuragarriko irtenbideak zabaldu behar ditu. Baita emantzipatzeko lehen aukera bat, edo bizi etapa berrietara egokituago dagoen egoitza aukera bat eskaintzen dutenak ere. La sensación cuando me enteré no me lo creía, la verdad era para no creérselo. Zuzkidura apartamentuak erantzun horren parte dira. Ez dira jabetza pribatu bat, ez dira ohiko etxe bizitza. Alokairu eskuragarriko bizitoki publikoak dira. Ekipamenduetarako edo zerbitzuetarako lurzoruetan egiten direnak. Eta ostatu eta errotazio irtenbide gisa erabiltzen dira. Gazteen kasuan, bizitoki larrialdiari aurre egiteko. En otro piso igual más caro o una vivienda normal, no me hubiera podido permitir comprar un coche de segunda mano para ir a trabajar. Zuzkidura apartamentuek eraikin berreskuratuak ere badituzte, bizitegi erabilera berria emateko. Bizitzako etapa desberdinetan autonomia, egonkortasuna eta etxe bizitzarako sarbidea errazteko pentsatutako eredua. Me ha permitido poder acceder a una vivienda propia para poder ahorrar, que antes no nos lo podíamos permitir. Batzuetan, politika publiko bat zifra izateari utzi eta eguneroko esena bihurtzen denean hobetu ulertzen da. Zure etxeko atea itzi ahal izatea, alokairuari aurre egin ahal izatea, zure sare, lan eta ingurutik hurbil jarraitu ahal izatea. Aunque siempre he sido una persona muy independiente, el vivir sola te hace darte cuenta de cómo te puedes organizar tu vida sin depender de nadie, ni que nadie dependa de ti. Económicamente me ha permitido tener una estabilidad que igual antes no me podía permitir por tener que pagar alquileres más altos. Zuzkidura apartamentuek beste edozein egoitza komunitatek bezala funtzionatzen dute. Elkar bizitzarako, mantenurako eta kudeaketa publikorako arauak daude. Etxe bizitza babestuan eta alokairu publikoan gertatzen den bezala. Baina batez ere, eguneroko bizitza dago. La convivencia es muy buena, al principio te da miedo, ¿no? Piensas igual, pues, qué vecinos te va a tocar o quién no. Intentamos ir todas a una. Hay comunicación para resolver las cosas. Helburua ez da espazio bereziak sortzea. Pertsona gehiagok haien komunitatearen barruan beren bizi proiektua garatu ahal izatea erraztea da. Es un vecindario tranquilo, ya ves, todos nos saludamos, es gente muy maja, o sea, la verdad es que no tenemos ningún problema aquí en el vecindario. O sea, 5 urtetan zenbat aldatu dena, pasada da. Zuk hori alde zu... Bai, hombre. Ni baino, Bai. beretzat hau da, o sea... Bai, ni askotan honean etortzen ez, liburuekin etortzen ez da hemen oten ez irakurtzen. Eta, es una gozada. Beti fresko goixo sortzitxerriak aldean. Orain, eredua belaunaldien arteko formuletaran igarotzen da, non gazteak eta adinekoak komunitate desberdinetan bizi diren, beren autonomiari eta espazio propioari eutziz, ingurunea eta komunitatea partekatzen duten bitartean. Un poco ambiente de barrio, ¿no? Que es lo que queremos todos al final, hacer comunidad, convivir con la zona. Ahora ya la sentimos nuestra casa. Gazteentzat, emantzipatzeko aukera bat da. Adinekoentzat, etxe bizitza irisgarriagoa, egokituagoa eta erosoagoa. Autonomiaz bizitzen jarraitzeko aukera ematen diena. Ser rezagado toda la vida y tener la oportunidad de independizarte solo aquí, tener tu familia cerca, tus amigos cerca, eso no se paga con nada. Gainera, eredu honek berrikuntza sozial bat aktibatzeko aukera ematen du. Adineko pertsona bat zuzkidura apartamentu batera leku aldatzen denean, haren etxe bizitza bizigunen sar daiteke eta beharra duten familientzako alokairu babestura bideratu. Horrela, helburu bikoitza lortzen da. Adinekoen egoitza egokitzapena hobetzea eta alokairu eskuragarriaren eskaintza zabaltzea. Eta kasu batzuetan, etxe bizitza berriak gehituko ditu alokairu publikora, biziguneren bitartez. Al final, aunque vivas sola, no te sientes sola y la gente es muy abierta. Zuzkidura apartamentuak ez dira jarduketa isolatu bat. Eskaintza eskuragarria zabaltzeko, hornidurako lurzorua aprobetzatzeko, eraikinak birgaitzeko eta bizitegi behar desberdinei erantzuteko estrategia publiko baten parte dira.
Etxebizitza eskuragarria gizartearen kezka nagusietako bat bihurtu den momentu honetan, erantzun publikoek askotarikoagoak izan behar dute eta herritarren behar desberdinetara egokitu behar dira. Zuzkidura apartamentuak erantzun horren parte dira. Etxebizitza eskuragarria, egonkorra eta ingurunearekin konektatuta izatea errazten dute, batez ere gazteei. Eta aldi berean, auzoetan eta udalerrietan alokairu eskuragarriaren eskaintza zabaltzen dute. Zuzkidura apartamentuek ateak irekitzen dituzte, emantzipatzeko aukerak zabaltzen dituzte. Izan ere, etxebizitza eskuratzeko aukera zabaltzeak pertsonen errealitatera hobeto egokitzen diren irtenbideak eskaintzea ere esan nahi du. Etxebizitza eskuratzeko arazoa konpontzeko, Euskadik plan batu. Plan Integral de Acceso a la Vivienda de Euskadi.